da irtera, batera jetxi eta gerazi dira ordenak lanean. 10 segundo orain, ziztu bizian badoaz denak. Orain, 20 segundua bete da, eginetan bai, baina batzutan ez ez. Bai, matematika kontuetan bai, hala da, bai hortik kanporako bizitzan zehar ez dira horrela, beste baldintza asko kontuan eguki berdia da. Urdaibai eta hori estropadaren buruan, eta bi aurrekoak hortxe dira Urko Redondo eta Xavier Zulaika, pare-parean, zoragarria maniobraren hasiera. Eta Hondarribi ere hortxe da, 4:43 hartu diote Urdaibairi, 4:44 hori, 4:45 Hondarribiri, Urrutiago Castro ia 10 segundo galdutan luze bakar batean, 4:43 eta denborak txikitzen ari dira, hirugarrena da Hondarribiren atzetik. Ea orain ziaboga honetan nola moldatzen diren. Bederatzi 28 Urdaibairentzat, bederatzi 41 Hondarribiri. Oriorentzat, bederatzi eta 46. Eta orain dator Castroko La Marinera. Garmaren agindutara, bederatzi eta 49. Bentsa, Castroren denbora, San Pedroren denbora. Kalean abantaila pixarra hori pixka mantentzeko, baina lan handiak egin berko ditugu pixka bat bigarren kaleko gai hori gainditzeko. Baliza bertan dute. Amarreko bat eskatu du Zurinagak eta bere alamango dio abisua Zulaika aurrekoari. Lau segundoko errentarekin aurretik Urdaibai. Amalau 46. Hondarribirentzat, amalau eta 50. Hor dira Oriotarrak. Amalau eta 54. San Nikolas ontzikoentzat. Eta han goikaldetik agertzen ari da orain Castrokoen La Marinera. Garmaren mutila. Orain gurutzatu dute, 15 minutu eta 16 segundo, 29 segundoko atzerapenarekin, haundia da Zulo. Hemen Oriotarrak, 10 segundoko atzerapenarekin orain, Urdaibai Hondarribiri, 4 Orioi, 10 Castori, 29. Errenta bada, Urdaibaik duen. Bai, eta dut errenta zertxo bat gehiago dela, azken estropadoetan erakutsi dunak gehiago Urdaibai. Horretan, markarik ez, baina bandera bai! Urdaibai! 19-29! Hondarribi! Bigarren, 19-44! Tempoak pantailan azturik dituzue, baina argi ikusi duzue gertaturikoa. Orio, 19-49! Orio beraz, Pedreñaren atzetik izango da zailkapenean, eta Zarautzen aurretik, 4. postua Oriorentzat. Eta orain Castro dator. Castro oraintxe 20 minutu eta beste 4 proba puntuagarri falta dira, 18 jardunaldi direlako. Hemen zailkapena Urdaibaik 19-29, Hondarribik 19-44, 5 segundo bukaeran. Pedreñaren zate gure ederra gaurkoa, azkenean 3. tokira joan da zailkapenean, 4.